Eta bereziki, gaurkoan Iruñeko Gaiarre antzokira hurbildu zareten guztiak. Ongi etorri denoi. Izugarrezko ikuskizuna daukagu prestaturik gaurkoan. Hemen izango dira Txirri Mir eta Txiribiton beren ateraldiekin. Hemen izango dugu Txan Magoa ere. Hemen izango dira Burlatako aur kantariak. Eta hemen izango dira Barainaingo aurrak ere koreografia egiten. Goxoa aldago behatza izu. Behatza txupatzen ari zara. Goxoa aldago behatza. Ze zapore du behatz horrek. Txokolatezkoa, marrubizkoa, odolkizko behatza zer daukezu. Izan ere behatzek gauza askotarako balio dute ez da. Eta ia mundu guztian erabiltzen dituzte. Ia esan dut, ze esan didatenez, Txinan behatzau ez dut erabiltzen. Baltzen ekiten. Zenekiten. Ezagutzen alduzue txinorik, edo ikusi alduzue inoiz txinorik. Eta konturatu altzarete behatzau ez dutela erabiltzen. Batzuek bai, beste atzuk ez. Manik esango dizue zergatik ez duten behatzau erabiltzen. Behatzau ez dut erabiltzen, nirea delako. Broma txiki bat besterik etzen. Beno, dena den, gauzak ez dira beti bromatxuak eta izaten ez. Gauzak serioak izan daitezke, eta behatz eta eskuekin gauza serioak gertatzen dira. Izan ere, gure behatz eta eskuetan, magina bat kontua azaltzen da, bai. Eta adibidez, Txirri Mirri eta Txiribiton ere esku honetan topa genitzake. Hasteko, behatz txikia nor izan daiteke gure hiru pailazuetan. Txikerrena, zein da? Mirri, bai, Mirri. Eta behatz potoloari begira jarriko bagina, tripa potzolokin eta... Baita ere. Eta bizkorrenari begira jarri ezkeo, zein izango litzateke hiru pailazoetan? Señorita, behatzen arteko bizkorrena bakarrik ez, ni nauzu munduko pertsonarik bizkorrena. Eta nondik atera zaretezuek, ni hemen lasai hainitzen da. Begira, Ixiar, kantu bat egiteko asmotan etorri gara, baina entzun dugu behatzi buruzko ze gauza politiak esaten ari zinen, eta hor gelditu gara isilik. Eta ze kantatzekotan etorri zarete? Behatzen kantua. Lehenengo txu hori... Ba nahi duzuenean, kanta? Stop. Lehen da bizi, jakin aldaiteke Ixiartxo, bost behatzagoen artean zein zaren zu? Hau da kontua. Ba, Mirri, ni akaso dena izango nintzateke zure eskularrua bezain fina naizelako. Lehenengo txo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, txikerra duk hori. Bigarren txo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, nagia duk hori. Hirugarren hori, punta behatz hori, beste guztien artean, luzea duk hori. Laugarren txo hori, punta
punta behatz hori, beste guztien artean, sendoa dukori. Bosgarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, lodia dukori. Ongi ikasi aldituzue behatzen izenak? Perfectamente ikasi duzue? Eski, eta behatzak nahikoa eragin ondoren, aizue behatzekin eta eskuekin lilura sortzen duen artista handi bat aurkeztu behar dizuet. Ikusgarria, izugarria, magikoa, Txamagoa! Eskerrik asko. Arratsaldeon Iruña, ongi? Ontxo, ikusten da. Hasi aurretik gauzatxo bat. Nola deitzen zaio adibidez? Bata besteai zeozer adieraztea, tutik esan gabe. Mimoa, baita, arrazoi daukazute, baino Espainia moitu gabe eta gorputza moitu gabe baita ere. Telepatia oso ondo. Gaurko jokuan, telepatia oinarrizkoa da. Beitxu, hemen barrun argazki bat daukat. Bai, eta zu esango zute, zer argazki dauka? Zeuek esan barko ez dute. Pentsatu, mundu osoko, zer nahi esan, Euskal Herritik kanpo, mundu osoko edozein pertsonai famatua pentsatu behar dezute. Esan gabe. Eta hementxe asalduko da. Bueno, ja sartuta dago aurrez aurretik. Barkatu, zeure izena? Oiane, pertsonai famatu bat pentsatu ezu? Bai, Oianek pertsonai famatuaren izena botako. Eta Txanek argazki bat atako du, eta argazki izan bar da berak esandako pertsonaiena. Oso horreixa. Ozen. Ze pertsonaia pentsatu ez du? Entzuten ez dute? Txamagua pentsatu ez du? Bueno, jendia pentsatuko daudena prestauta daola. Hau, inundik inora ez dago prestauta. Txamagoa eskatu du, eta bat, bi, eta hiru. Txamagoa, bi hilabeterekin. Barkatu, ez dio grazik ikusten. Itxoin, barkatu, beste, hemen dago. Eta Michael Jackson, nor da Michael Jackson ba? Abeslaria, Jontxo, bueno, Michael Jackson eskatzen malin badezu, beti prestatuta gauz. Noski, eskarrik asko, Jontxo. Oso ondo. Beno. Barkatu. Mesedez andereño lagunduko diguzu? Bai? Mesedez, mutxila bertan utzi, eta gora! Hoi da! Oso, bemetxe. Bai, zer dago? Kendu. Hemen txampona daude, ez? Ez bota? Utzi. Nola txampona daude, etekinak ate behar ditu. Oso ondo. Izena esan diazu? Oiane, horrekin, ez? Bai, ordu nere eskerreta, mesedez. Oso ondo, Oiane. Bueno, hasi gea txorakiri txiki batekin. Baina telepatia, nola itzein dugun, hasiera batean, telepatietaz, bai? Ba, oantxe
joku bat egingo dugu telepaterekin. Erresa izango litzake, mago batek asmatzia. Baina zer egingo dugu? Oiane, baraja atera. Baraja esagutzen dezute? Bai? Hoi da, baraja bat. Kopak, urreak, espatak, bastor. Oso ondo. Pilo bat ditugu. Zer egingo dugu, Oiane? Beitu. Harin. Behatza horrela pasakoet. Eta zuna dezunean nahiko esan. Eta bertan gerituko dira, eta bertan dagoen karta aukeratuko dugu. Ondo? Aski ondo ikusten da? 1, 2 eta 3. Nahiko? Oso ondo. Hartu mesedez, ez erakutsi inorri. Zuzeo bagarri. Ondo? Inork ez daki ze karta den. Karta guzik. Esperdina dia. Eta Oianek bat aukeratu du. Oian mesedez, zeure karta, hor utzi, eta ipurtiak harri aldezu. Beitu, aski ondo daki, Oiane, eseri. Bueno, nahiko zaila izango litzake, oain karta asmatzia. Segurísimo daota. Oso ondo. Oiane, zer egingo dugu? Beitu ze apostua. Oianek bere buruan irudia egingo du marrazkitxoa. Eta telepatiaren bitartez plazaratuko du. Bai, ikuslegoak momentu batean zeo zer jasoko ez dute. Karta baten irudia. Gero bukatzerakoan galdera egingo den. Oianek ze karta aukeratu du eta denok. Burutzen zaizue, edozein karta bota, karrasiz. Ondo? Karta, 40 karta daude, baina jende asko ez gehiago, norbaitek asmatuko du. Adi. Baina, egiten duzun lehen da biziko aldiz da, Bai, orduan laguntza txiki bat eskainiko dugu. Adi, ze laguntza mota izango da? Tramankulo berezi bat. Bai. Adi. Uin telepatikoak bideratzeko tramankuloa. 1 eta 2. Adi, Oiane? Oida, buru gainean, puinarekin hartuko du, hartu horrela. Oso ondo. Eta ezkerrak harri ezu, oso ondo. Manuel hartuko ezu. Eta bueltaka, bai, pixkanaka, zeuek, zeo zer jasoko dezute. Etxetikan baita ere, beraz, denok, gero galdera iterakoan, denok batera eta ozen. Beitu, hortikan hasiko zea, eta pixkanaka, buelta ematen, jungo zea horrela bidaitxoa egiten. Iskineraino, bai? Zeue prest? Oi, hau da urduritasuna. Oso ondo, Oiane, pixkanaka uzak hau inungo prisari. 1, 2, txoin, baina denok, ez dakit, bura pixkat irikita, denak erlajaduta, zeo zer jaso bardezute, Ondo? Aurrera, hasi! Pixkanaka, oso ondo, Oiane, jarraitu, zeo zer jasotzen aizeate, Bai, irudien bat, ez esan ez ere, gero eskatuko, Bai, oain bai, a ber, 6 hortatikan, bai, zeo zer jasotzen aizeate, Bai, a ber, jarraitu, a ber, isinako esate dute, a ber, oain bai, Oiane, uste dena egina daola, geldi, ondo marraztu dezu, bai karta, ez dago oso ziur, adi. Oain galdera. Oianek ze karta aukeratu du? Bateko urria? Altxa ipurdia. Karta erakutsi. Joan Andreok bateko urrea. Txalo bero bat. Oianeretzat. Oiane, eskarrik asko. Zoaz. Eskarrik asko. Agur! Txoin. Balakizu beste bi aparajoiek mirrik eta txiribitonek boikota egin behar didatela esan dutela, zozketa egin behar duguleta? Jontxo. Lagunduko dira, zuzta? Noski, baiet, noski. Eskerrak. Bueno, hemen dugu zozketa gaiua, eta orain badakizu zozketaren garaia dela. Atera zuen zenbakiak, hor poltsikoan gordeta dauzkatzuen horiek,
Eta ongi begiratu, izan ere forum etxeak eskainitako bi bizikletak zozketatzeko garaia data orantxe bertan. Nahi duzunean, txan. Aurrera! Adi, 5, 0 eta 2. Oso erresa, 205, 205. Zenbaki horren jabea igo dadila korrika batean ona. Urrengoarekin goa. Bigarrena. Sei, 5 eta 2. 256, 256. Horren jabea ere, 256 zenbakiaren jabea tita batean igo dadila. 205 eta 256. Hola, precioso! Terri, eman bueltatxoa. Nor zaitu guzu? Josu. Josu! Nongoa zarazu, Josu? Iruñakoa. Iruñakoa. Ba, bizikleta hau, ikusten duzu bizikleta hau zuretzako da. Zorionak, bai? Ta muixu bat emango diazu? Eskarrik asko. Ta nor dugu? Ara, kaixo, amatxokin zatoz, nor zaitu guzu? Nor zarazu? Itxaso. Itxaso, eta zurekin dagoena nor da? Amparo. Amparo. Bueno, eskarrik asko laguntzagatik, Itxasori. Itxaso, zer jan duzu muixua gorri-gorria daukazu? Txikle. Bai. Ah, oso goxoa. Beira, ba, bizikleta hau zuretzako da. Ibiliko zara gainean? Bai? Ba, disfrutatu, bai? Eskarrik asko torre zaretelako bihoi. Ta zuri eskarrik asko txan, zure ikuskizunagatik eta laguntzagatik, bai? Mil esker. Ez horregatik. Bueno, lagunok, agur, hurrengo arte. Eman ditugu bi bizikleta zoragarri eta etxean zaudetenak esango duzu eta guretzako noiz izango da saririk. Ba, gaurtik aurrera izue. Izan ere, zozketa bat egin behar dugu. Bai, ze zozketa? 4 pertsonentzako, asteburu baterako, Eurodisneyra bidaia izue. Zer egin behar den hori lortzeko? Hartu papera eta boligrafoa. Ia, korrika joan. Hartu papera eta boligrafoa. Eta apuntatu helbidea. Bai? Badoa helbidea eta Euskal Telebista 9. postakutxa 20.080 Donostia. Horra idatzi behar duzue. Eta zer da idatzi behar duzuena? Oso importantea da hori. Kantu bat jarriko digute laizter eta falta den leloaren zatia idatzi beharko diguzue. Bai? Entzun dezagun kanta. Klikla, klikla, piztu telebista, klak, klikla, klik telebista itzali. Eta kantua jarraitu egiten du, zer da hortik aurrera esaten dutena. Bai, hori idatzi, eta berriz esango dute helbidea, Euskal Telebista. Bai, apunta ondo. 9. postakutxa, 20.080 Donostia. Eta bidali, eta epea martxoaren 14 izango da, bai? Bueno, ba hori guztia jakinik, eta orain txirri, mir eta txiribita ondatozen ez, eta niri boikota egin didatenez, orain nik egingo dietalde. Gero arte. Ez dut ulertzen, zesat nahi dizuen horrekin, ez da posible? Esaidazu. Boikota! Zer dalata egin behar izan diogu guk boikota zozketari, mirrita Geuk txikita. esan dugulako, zozketa horri boikota inbiartzaio. Geuk erabaki dugu, boikota! Eta hi beti bezala, eskirola. Oxe. Zergatik boikota? Boikota! Zergatik? Eta hi, eskirola. Mirrita txiribiton, arrazoi baten zain nago, zergatik? Geuk esan dugulako, zain konduribitzen. Geuk esana? Baina, esaidazu, orain, zer esango diezue akaso? Orain, sariak zuek biok merezi dituzuela? Ez. Orduan? Kosta zaigu, egin ditugu ikastaldi batzuk, kontrol mentala, meditazio trascendentala, eta, ulertu dugu, zozketako sariak ez dutela guretzat esan behar. Zenbakia duten entzat. Baina zer?
Zergatik beti sari berbera? Zergatik beti bizikletak? Zergatik? Orain bai nik ez dudala deus ulertzen, Mirri. Orain arte, Mirri, tematua ibili eiz bizikleta hoien atzetik. Eta orain bapatean, gaurtik aurrera, bizikletarik ez du nahi? Nola da hori? Baina kontuak aldatu egin dituk. Zer da lata? Nolako telegrama biali digon lagun batek txiribitoni. Entzun metxedes, telegrama biali dio lagun batek txiribitoni. Txiribiton laguna! Stop! Egin ezazue zerbait metxedes telebistan gure alde. Stop! Gero eta lan gutxiago dago guretzat. Stop! Jendeak, automobilak, eta hegazkinak, eta bizikletak erabiltzen dituelako. Stop! Eta zer, bukatu duk? Stop. Oendik ere jarraitzen dik. Guk ez dugu gasolinarik behar. Stop! Belar pizka batekin konformatzen gara. Stop! Eta stop! Nork idatzi du hori, Mirri. Hau, txibitonen lagun batek. Sisebutok. Sisebuto astoak! Horixe sisebuto astoak. Iza, joa! Egia da, egunero talan gutxiago egiten dutela astoek, bai. Pena. Bai. Baina, guk zer egin genezake ba astoen alde, Mirri eta Txiribitoa? Oso erraza. Zer? Sosketan, bizikletak erregalia eman beharrean, zueba, asto gainean bidali saridunak. Baina hori ezinezkoa da. Noiz eta nola ibiliko dira aurrak asto gainean. Hortarako irudimena jarri behar da martxan, ez da? Eso, nola iten du astoak? Nola? Ezer gutxi dakizue asto kontu eta ezer. Ja. Txiribitorik ideia bat izan du. Ara hemen Txiribiton, bapo Txiribiton. Orain, badugu gure asto propioa. Beraz, saioa bukatzen denean, ibili nahi duten aur guztiei utziko diogu asto gainean ibiltzen. Baina bitartean, kantu bat kantatuko dugu. Arre, astotxo! Astoaren abiada, astoaren abiada, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, aurrantza dotoria. Arre, astotxo, biartolosarako, handik zere karriko, norentzako, Astoaren abiada, astoaren abiada, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, aurrantza dotoria. Nahikoa asto eta arrantza izan dugunez, orain tartetxo txiki bat egingo diogu publizitateari. Baina ez aldegin, aurki gira hemen berriz ere instantian sorpresa eta jolas gehiagorekin. Orain arte!
zehar biali dugu. Iruin herritik barrena, eta Iruña eta inguruko herrietatik barrena ibili ondoren, asko kostata supergurasoak bilatu ditu gure barrebusak. Eta hemen dator superguraso eta aurrekin. Mila esker Txiribiton, gure txofer leiala. Kaixo, arratsaldon. Zer modu zerate, ongi? Ongi, poste naiz. Hemen dugu lehendabiziko bikotea. Nervioso, xamar ematen du, baina ez, oiek sitxun botako ditugu. Nortzu zarete zuek? Ni Erkuden eta nire atzeko Ainmar. Eta zuek nondik etorri zarete? Bertakoa gara. Iruñakoak bertakoak? Orduan, nafar peto-petoak zeate? Bai. Bai, ez da? Bueno, aizu, zu kontuk esan zale altzara edo ez duzu konturik bat esaten mutututa geratzen zara beti? Ba, sekretuak esaten ditut. Sekretuak esaten dituzu? Ba, nik entzun nahi ditut, ia entzun ditzagun. Nire amak 39 urte ditu. Askotan lo egitea gustatzen zaio. Egun batean, sukalean geudela, erori zitzaion kajoiko goilareak eta gauzak, eta denok hasi ginen farrezka. Egun hor izan zen nire bizitzako onena. Ui, esaten zuen. Lehen lan egiten zuen telebistan, baina orain itzultzaile da. Eta asko gustatzen zaio irakurtzea, eta gu egoten gara jolasten. Erkuden, orduan, amaren desgraziak zuretzako egunik hobenak, ezta? Bai. Nolakoak diren txiki hauek, Eta zu, nola zeunden egun hortan? Bueno, pesatzut, asiore xamar, baina gero pasatu ditu. Kaniketan jolasten hasteko presto, ezta? Bai. Ba, eseri zaitezte, mila esker etortzagatik. Hau ere, lotxa eginda dago, Nortzu zarete zuek? Ba, ni Inigo eta hau nire aita eta ditzen da Guillermo. Ta nongoak zarete zuek? Ni Iruñakoa eta nire aita Ordiziakoa, Gipuzkoa. Ordiziakoa, aza? Bai. Ordiziakoei aza esaten zaie, ez aldala? Ez da, gaizki esateagatik, hor bada beste ordiziar bat ere. Eta izu, eta aitari buruzko konturik esan behar alde guzu guri? Bai. Ba, nahi duzunean. 40 urte ditu eta irakaslea da. Nire ustez, irakasle ona da. Euskera ematen du eta tenisean ondo jolasten du. Nire aiton alkatea izan zen eta bera semea. Sukaldari ona da, oso ona, eta tortilla eta arraultza frigituak gehien bat prestatzen ditu. Guillermo, errezeta bereziren bat badaukazu arrautza frigituak egiteko? Pero, egotea. Bai, ez da, baina semeari asko gustatzen zaizkio dut, importanteena. Zuazte aulkia berotzera. Gero arte. Bino, preziosidade txiki bat hemen, nortzuk zarete zuek? Ilargi eta Roberto. Eta nungoak zarete? Mendillorrikoak. Ilargi, gauza politiak esango dizkigutzuzuk? Bai. Nahi duzunean. Nire aita lan egiten du institutuan, eta gu ere ikasten dugu eskolan, ingelesa. Nire aitari ere gustatzen zaizkio paiazoak. Dantza egiten du ere
langileekin San Ferminetan gaztea da. Eta ez dakizen bat urte dituen. Gauetan kaseta entzuten dugula eta bera ere eta ipuinak kontatzen dugula. Ilargi galderatxo bat. Ez dut ongi ulertu. Ipuinak bera kontatzen dizkitzu, ala kaseta jartzen du? Ipuina egun batzuetan bera eta ere kasetan batzuetan. Bestela bronka botatzen, joan, Biak egiten ditu. Beno, zuen lekuetara eta prest, Bai. Orain badakizu ezaiden unea den, ezta? Himnoaren unea da. Beraz, zutik, txikiok, altxa Ilargi, altxa gora. Eta abestu egingo diogu aitatxo eta amatxori, bale? Guazen ba! Mendilorrin, bizio menda Roberto, baina gure artean ez aldago beto. Pozik etorrira, urasodromor, pozik etorrira. Euskaltegin, batean irakas, eta barre busean Guillermo ikasle. Pozik etorrira, urasodromor, pozik etorrira. Aspaldiko laguna, itzultzaile trebeta, aurpegi ezaguna, pozik etorri. Erne guztiak eseri zuek, jarri lasai, ondo altzaude, Ilargi? Bai. Badakizu, aitak ondo erantzuten duen ero, zuk argia piztu, bai? Bueno, badoa galdera. Euskal Telebistak marrazki bizidun asko eskaini izan ditu, baina nongoa zen Euskal Telebistan ikusi ahal izan ditugun marrazki bizidunetako Fernando Bertsolaria. Donostiarra, amezketarra, ala harriketarra? Amezketarra. Bai! Zuzena, oso ondo ezta, Ilargi? Bai, noski, hori zu jakingo zeinun, ordiziarra izanik, zu aza, baino amezketarrak elbik, ez da? Horien nekien. Euliak, bainik ala entzun izan dut behintzat, okerrez banago. Jarrai dezagun. Fernando amezketarraren ondoren, Lazkao Txikiren marrazkiak etorri ziren. Ea gogoan duzun zein zen Lazkao Txikiren benetako izena da, uste dut hori badakila. Jose Miguel Iztueta, Sebastian Lizaso, ala Jose Mari Iparragirre. Jose Miguel Iztueta. Ordiziar bate jakin behar, ez da? Piztu argia. Lazkao mendi ordizitik gertu da. Gertu. Hirugarren galdera, zuentzako lehendabizikoa. Eta aipatu ditugun bi bertsolari ez gain, zein izan da marrazki bizidunetako beste pertsonaia. Andoni egaina, Jesus, barkatu Andoni. Salvador, ala Txirrita. Txirrita. Piztu argia. Beno, bertsolarita hitz egin dugu, orain beste animalia mota batzuta hitz egin behar dugu. Zea bere da, zuetzetan zintzilik batetik bestera saltoak eginez, ibili eta gizakien antza handia duena. Baldakizue? Zein da ba? Bai, hoxe, tximua. Eta nola egiten dute tximuek? Aizue, zuek kakauete asko jate alduzue. Nabari da, oso ongi egin duzue, tximuarena. Bueno, zuek asko dakizue, eta gurasoak zuek bezain azkarra diren jakin nahi dugu guk. Tximua, beia, zakurra, tigrea, elefantea, horiek denek gizakiekin batera talde bat osatzen dute. Ze talde, ugaztunak, euskaldunak, ala belarjaleak. Ugaztunak. Bai? Oso ondo, Ilargi. Jarrai dezagun hegaztiekin orain. Txoriek nola egiten dute txioka? Baldakizu ezuek.
Zuaitzetan geldirik daudenean ere txio egiten dute, ez da bolein beharrik, Txori txikien zarata zen hori, etzen oso handiena, baina orain handitxo eta hitz egin behar dugu. Aragi jale eta iztari finak diren hegaztiei ze izen ematen zaie. Arrapariak, arrapagailuak, ala lapurrak. Arrapariak. Arrapariak. Eta sugeen hotxa nolakoa da? Ze beldurra, Gogoan alduzue, Oianaren liburuko Mugli harrapatu nahi zuen sugeak ze izen zuen. Balu? Ka? Ala, ke? Ka. Salatarik eragarri dago hemen. Piztu argia. Ze azkarrak zareten zuek ez da? Kakauetez gain beste zerbait jaten duzu ezuek, Eta balua aipatu dugunez, balu zer animalia klase zen jakin nahi dugu. Ea berak dantzatzen zuen abestia entzunda, gogoratzen duzun, bai? Jarri diezagutela musika, mesen. Aukerak. Balea, pantera, ala hartza zen? Hartza. Hartza! Ilargi, zuk baldakizu ze jaten zuen baluk. Baldakizu. Ez. Platanoak, oso ongi. Baluren laguna pantera beltza zen. Nola deitzen zen? Bagara, bagira, ala ez gira? Bagira. Mila esker. Aizue, banan, jetxi eta astinduko zaituztete, ezin da salatu. Bano aurrera. Musikaren zazpinotak ezagutzen aldituzu ezuek. Bai? Ia? Earki. Gure gurasoek honen beste jakingo dutela pentsatzen dut. Ara, entzun dugun kantu hau, nortaz ari den asmatu behar duzue, entzun behar dugun hau. Jarri diezagutela mesedez. Adiskide, zintzo eta leiala. Jolaserako estatxarra, lagun oso espeziala. Nor da lagun espezial hori? Pintxo, mirri, ala txiribiton? Pintxo. Zuk baldakizu? Mirri. Ez. Txiribiton zen. Txiribiton. Gure lagun espeziala. Beste kanta bat entzungo dugu orain. Ia, jarri diezagutela. Aristik natorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen den. Ez duzu ezer entzun ez da, Roberto? Beno, bagaldera da, zer entzuten zaio txirriri? Ondo jotzen dut. Baita guk ere. Baita zuk ere ondo erantzun duzu. Ez dakindik zer egingo dudan zuekin, Entzun ezazu beste kanta hau. Den une honetan zer esaten da? Txapla, purrusta da, ala puzkarra? Purrusta da. Oso. Jarrai dezagun ba. Aurren liburuetako pertsonaia ezagun bat da, jarraian esango dudan horren izena. Aur kaskagorri bat da. Etxean, zirkoan, parkean eta beste hainbat lekutan ezagutu dugu. Nor da? Teo, Charles, ala Bambulo. Teo.
Piztu argia. Lagunak, gaurkoan oso gaizto egon zarete, oso gaizko, dena txibatzen, bueno, baina hori hola berdu. Haitze, emaitzak ikusi behar ditugu. Robertok bikaina atera du, Guillermok bikaina atera du, eta Irmak ongi atera du. Eta orain, ziri luzeena ateratzen duna izango da hiperguraso. Gauzak larri daude hemen, txiribiton? Atera ziri bana. Bai. Eta zuk? Beraz, garbi dago gaurko irabazlean orden, ezta? Guillermo dugu, gaurko hipergurasoa. Eta supergurasoa denak zareten, zatozte denok. Zatoz Irma, zatozte Erkuden, Inigo eta Ilargi. Etorri, ona. Izan ere, sariak emateko unea da. Onaino etorri, hainbeste izardi bota, eta orain sariak, ez da? Txirrimirri eta txiribitonek ekarriko dizkigute lehendik eta behin. Txirrik emango dio, Irmari superguraso txartela. Baita txiribitonek Robertori ere, oroigarria eta kompaktoa. Eta gure gaurko hipergurasoa ordiziarra dugu, Roberto, Inigorekin batera, oroigarria eta kompaktoa. Eta, asteburu bat, Urdaibain pasatzeko aukera eroskiren eskutik, familiarekin, bai? Disfruta ez dazuela, eta mi esker denoi etorri zaretelako. Mi esker. Ongi izan. Iruña artista askoren sorleku izan da, eta gu gaurko artisten, Iruñerriko gaurko artisten bila abiatu, eta gazte batzuekin egin dugu topo, Burlatako gazteak. Etorbite zona! Kaixo kuadrilla! Zuen idakidanez, zuek kantuan aritzen zaret, ez da? Nolatan hasi zineten? Hasi ginen aurkantari txapelketan proposatu ziguten, eta gu esan genuen bakarri jolasteko pixka bat, eta horrela divertitzeko. Oso ondo iruditzen zait, baina dibertsio hutsa zen haseran, gero zerbait gehiago bilakatu zen, sari bat irabazi zenuten. Ze sari? Nafarroako lehenengoa gelditu ginen, eta gero Euskal Herriko finalera pasatu ginen, eta nire txapeldunak gelditu ginen. Entzun alduzu, Txapeldun, Euskal Herriko txapeldunak! Ez da gutxi! Bueno, nik Burlatako aur kantariak aurkeztu ditut, baina hor atzean badaude pare bat, ez dakit, ja bizarra eta daukat, oik aurrak ez dira, ez da? Ez. Ta nortzu dira hoiek? Bat, Naiaren aita, eta bestea lagun bat. Beraz ongi lagunduta zaudetezuek, eta gozazazue une honetaz, bai? Abestu nahi duzuenean, eta zuek disfrutatu. Gaixua penatua dago, ezin egon liteke hain penatuago. Pasatzen ditudala, aspaldian nago, eguna triste eta gaua tristiago. Amore segitua zenbait denborantan, gaurik ez dut pasatzen zoze guzkolotan.
Hase da minela esteril behar nahuena, kupitutzen ez bada zenda lezakena. Hain arkitutzen zezki zartuak barrena, animan tristura da bihotzean pena. Bihotza zin jaso dut daukarga barrena, dia bat zezkin hildarri behena. Eruke sinistuko frogatu egoera, zenbat pizatzen duen egiazko pena. Nik maite dudana da guztiz dama fina, bihotzoneko eta ondo hitz egina. Bentaja guztiekin zeruak egina, mundua pasatzeko lagunatze egina. Triste bizi naiz eta hilko banintzo ben, badazkat bihotzean hainbat atsekabe. Dama bat maitatzen dut, baina naren jabe, sekulan izateko esperantzi gabe. Sekulan izateko esperantzi gabe. Sekulan izateko esperantzi gabe. Zelako martxa ezta? Ba, artista txiki haundi hauen ondoren, Euskal Herrian dagoen artistarik haundiena, simpatikoena, mundialena, aurkeztu nahi dizut. Nor den? Sorpresa. Aurrera! Grandizione di pasticcio! Cifo, invece. Cifo, baina. Sei aitzortzal magoaren imintzioak egiten. Aizak txiribiton. Nondik atera duk laguntzaile moñoño hori? Jaupelas nola jartzen ari den programa hau, Sexy show emateik, Io sono Cicciolina, la ragazza più fina. Txiribita, mesez, baina, ikistakik eta magia egiten. La grandizione di pasticcio. Badakiko zer egin nahi duen, pastel txiki hori handitu egin nahi du magiaz. Txiribiton, ikistakik magiarik egiten. Nik bai ordea. Nik bai, biazazue. Konzentrazioa. Bat, bi eta hiru. Pasticcio, desaparizio. Oh, il pasticcio è orciato, il pasticcio è scacciuflato. Escatuflando cojonato. Txiribiton, baina mentxez, babolio. Baina, magia egiteko. Ez du persona natural izan behar. Txan eta ero horietako bat izan behar zauk. Sorginduta egon behar zauk, sorginduta.
Ikestu balio. Zemak, egin dezaket, zemak. Baina, ikusten, honek uste du benetan magia dezakela, Bai, ikusten diat, ire magia. Desaparizione! La tavola è scomparito! Caputo! Eno fio. Fiatzeko alda, txiribiton? Bai? Eno fio. Baldaki beste zerbait egiten. Bai? Ea. Zakia ba, Vedere o non vedere? Egli lì la questione! Bai, mi pelotatxo. Bai. Desaparizione! Zer uste duzu, bai? Benetako magia egiten duela txiribitonek? Ez dakit pa, Eno. Bai, ala ez! Ea, txiribiton, seguro, pelotatxoak hauan sartu dituela. Erakutsi. Hor, eguerdiko albondiga daukak, hor barruan. Baina pilotarik ez, Ea ipurdian sartu duen, Ez da bateratzen. Ea, zerbait gehiagoen, bai. Ikusi beharra daukat ondo, Zuek ere, begi zorrotza jarri, Ea, zer egiten duen. Ea, bai. Agurto. Txiribiton, baldaki gauza bat. Ire magia hori kutsakorra duk. Kutsatu egin nau magia horrek, kutsatu egin nau. Uste diat, nero ni ere, mago bihurtu naizela. Eta magia txiki bat egingo diat. Ez diat horren beharrik, ni mago potenteagoa nauk. Mirri Copperfield. Bai, kusiko du. Lehi alduk magia pixka bat egin. Bai, egingo izo magia pixka bat. Nire numeroa Zirde Zart Travesti Show. Bai, emakumezkoa gizon bihurtu. Kasu honetan gizona beto. Bai, osakidetza baino merkeagoa eta zirugiarik gabe. Ikusiko du. Baina, ire laguntzailearen beharra diat. Hemen zago, informe. Ondo konzentratu denok. Eta esan ditzagun denok batera, txalmaguaren euskalitz magikoak. 1, 2 eta 3, artxila, murtxila. Nork esan du papilla? Papilla eginda utziko dut, nik dakidan bat. Oraintxe gainera. Artxila, murtxila. Esandakoa emakumezkoa, gizon bihurtuta. Nor da laguntzaile hau? Txitxolina. Ragatza fina? Eta nire magia ez da ben amaitu. Orain, txiribiton, xagusar bihurtuko dut. Eta txirri, xagusar horrek jateko moduko txitxarea. Baina txoin. Hortarako ziri magiko berezia behar baitut. Ziri magiko, haundi, xamarra, artxila murtxila!
lastima da, baina iritsi zaigu saioari amaiera emateko garaia. Eta ikusten duzue, txirrimiri eta txirritone pulamentu gutxi dutenez, nik neronek ere atera berriz agur egitera. Bai, aizue, eta gure lagunak ere, aizue, gainera hemen zaudetenez, zakizu ez dantzak egin ditudan lehen horratzean zuek abesten ari zinetela, abestuko alduzu zatitxo bat behinik berriz, pixka bat, bai? Bai. Nahi duzuenean? Ba, bi eta hiru. Triste bizi naiz eta hilko banintzo be, badauzkat bihotzean hainbat atsekabe. Dama bat maitatzen dut, baina naren jabe, sekulan izateko esperantzi gabe. Eskerrik asko! Kontxo, ze ondo. Ba, zuek horrelako oparitxo polita eskini diguztenez, nik ere opari bat egin nahi nizueke. Ados? Bueno, abestiarekin zer ikusia badauka, bai, eta gainea, bitxu, beltzez, zapiarekin, eta ze zapi politxa, Jontxo, nola diote, belkanto. Aberaz matzen dezuten hor naizen. Oso lemio! Eskerrik asko. Txo. Zer gertatu da hemen? Onartu behar dut, abestia ez dala nere espezialidadea. Magok zer egiten dugu ba? Magia, eta hau da nere zapi politxa, nere pilota, borobiltxo txuriak erori diata. Adi, magia pixatingo deu? Osondo. Zer dakate hemen? Borobiltxoa, venga, dena bat, bi eta hiru. Bat, bi eta hiru, haide! Orain bai lagunok, xalo beroa. Eskerrik asko. Eskerrik asko zure itxan, eskerrik asko baita zuei ere. Eta orain bai, iritsi zaigu agur esateko garaia. Heldu den astean, hemen izango gara berriz ere, Iruña naparto tartean gustora. Ongi bizi bitartean, aio! Hor! Hey!